noraino egin behar da atzera? Esate baterako orain 78 urte izandako gertakari baten inguruan aritu gara, baina oraintsu arte beste indarkeria motza batzuk izan dira, eta esate baterako Alsasun uste dut ieslari eta preso horiek egindako agerraldian Consuelo Ordóñez, Coviteko burua zen, eta berak esan zuenez etako 200 bat atentatu oraindik argitzeko daude, eta haiei laguntza eskatu zien, eta Axun Lasak bestalde, Joxan Lasaren arrebak ere, gauza berbera eskatzen du, egia, justizia eta erreparazioa eskatzen du. Beraz, parean jarriko zenituzkete, orain dela 78 urte izandako gertakarien biktimek eskatzen dutena, eta oraintsu arte izan den indarkariaren biktimek eskatzen dutena? Noraino egin behar da atzera, hori da galdera, noraino egin behar da atzera? Nik uste bi gauza direla, ez da. Bi gauza dira historikoki bederen horrela da, eta beren esangura politikoa eta ideologikoa ere agian diferentea da nire aburuz. Egia zari gara hemen hitz egiten, eta konturatu berga ez dela bakarrik gure kasua, hainbeste, pasa dira, 70 eta gehiago pasa dira, eta oraindik beldur ematen digu egiak. Hau, antzekorik gertatu da baita ere, Alemanian, urrutia joan gabe, Alemanian garra bukatuta segitu anauntzen Nurembergeko zera juzgua, eta zenbait nazi epaituak izan ziren, eta bat, baina gero egon zen halako isiltasun bat aleman gizartean. Eta 80. hamarkada arte apenas gauzak hasi ziren berrikusten, eta bar, Hannah Arendten lekukotza hor dugu, ez da. Antzeko gertatzen da Frantzian ere, dirudienez, garra bukatu zen, etorri zen De Gaulle, eta badirudian resistentziak denak, resistentzian baitan zirela, klitxitaz ez zan apenas hitz egiten, jendeak aztu nahi zuen ura, eta egia esan ez da zeatu. Berriki hasi dira berriro memoria suspertzen, Frantzian bertan. Bueno, gure kasuan, nik uste, berandu gabiltzela, baina inoiz ez da berandu egia jakiteko. Gertatzen dena zera da, egiak alde asko dituela. Egia bada subjektiboa, egia bada etikoa, egia bada legala, egia bada politikoa, egia bada historikoa, ez da? Orduan, nik emango nioke lehentasuna egiaren 3 alderdi hauei, batetik egia juridikoari, eta bigarrenez egia historikoari. Zeren egia politikoa zailagoa da. Zailagoa da, zen nolabait ere egia politikoa ideologiaz kutsatuta datorkigu. Eta hor bakoitzak bere relatu egin dezake eta bere narratiba. Hori komplikatua da. Manu? Ezin dezakeguna egin da balantzan jarri biak eta gertatutakoak, eta hemen 1000 asesinatu horiek eta estorsionatuak eta izan ditugun gauza horiek, eta bestaldetikan gerrakoa jarri, eta ordun kontrabalantzeatu eta esan hemen gauza asko gertatu izan dira, eta gauza batekin bestea tapatu. Nik uste egia beti behar dugula, eta leheno esan dudan bezala, egia gerra zibilari buruz, zeatik nire ustez ez da ondo erakusten, da ni irakaslea izan dagoa naiz, eta jendeak ez daki gerra zibila nola izan zen, eta zertzien reketeak eta besteak eta gauza batzu bai haute eure, baina gerra zibila Euskal Herrian, askotan pentsatzen da Euskal Herria Espainian kontra zala. Ez, hori izan gure artean izan zena, anai artean izan zena, eta izugarrizko desgrazia izan zen. Orduan, egia eta Consuelo Ordóñezek eskatzen zuena 200 hoiena, familiarrak ez dakite, nork hil zuen, ze pasatu zen, eta hori jakin beharrezkoa da, hemen pakia nahi baldin badugu. Eta bestaldetikan horrek ez du esan nahi, ez dugula investigatu behar dena, gerra zibilean gertatutakoa, eta gaina hori erakusteko jendeari nola izan zen, eta ze izan zen, eta bakoitzak, hau oso gogorra izan zen, hau ez da, zertik hemen hitz egiten da Argentinaz eta Txilez. Han golpe estatu bat egon zen. Eta Espainian nahi zuten golpe estatu bat eman, altzamendua. Baina altzamendua frakasatu egin zuen. Toki batzutan, Nafarroan da segituan irabazi zuten. Baina beste Araban ere bai, Burgosen, beste toki batzutan. Eta han asasinatu pileak izan ziren, tiroz, hor dokumentalean ikusi dituguna tiroak, hemen tiroak ere asko eman zituzten bestaldetik, izugarrizko liskarrak egon ziren, eta horretarako, hemen Manuel Chávez Nogales ekarri dut, A Sangre y Fuego, Bilboari buruz ere bi kontu ekartzen ditu, gerra ze izan zen, periodista honek izugarria da, eta benetan jakiteko ni liburuetan baino gehiago ikasi dute, hauetan liburu hau irakurriz ez, eta orduan esan nahi nuena da,
jakin beharrezkoa da ze gertatu zen eta ze gertatu izan zaigun hemen, eta ordun aurrera bultzatu behar dugu, baino egiarekin. Julen? Bai, nik ere egiaren alde egiten dut, izan ere, gertakizun asko geratzen dira gaur egun oraindik ere desbelatzeko, ez? Bai gure iragan gertukoak, bando edo alde ezberdinetatik ere eratortzen dana, porque baita ere esan behar da estatuaren terrorismo eta estatuen indar poliziaren aldetik lauren inguruko hildakoak daudela, eta ikusi behar da zein dan horretaz verifikazioa, ze verifikazioa egin dan, eta are gehiago, horretaz ze justizia eskasa aplikatu dan, eta hortik nik pentsatzen dut atzera egin behar dela alden guztia, azken finean egi guztiak sakontasun osoz bilatu al izateko. Eta egi guztia eukiko dugunean mai gainean, eta hortan ados nago Luisekin, saiatuko gara relato bat osatzen. Eta relato hori agian, gerrarekin egin daiteken moduan, ez? Agian izango da relato subjektibo bat, gerraz ere, azken finean, relato oso politikoa egiten dalako, baina nik pentsatzen dut giza eskubideen urraketen inguruko errelatoa izan behar du argazki osoa ikusi. Argazki osoa ikusi eta hori kontutan hartu, saiatu, behintzat, errelato bat egiten agian heltzen gara hori parekatzera, kontrastatzera, bat egitera alderdi edo elkarteen artean, agian ez. Nik gauza bat esaten dut eta Nazio Batuek ere hontan fokoa jarri dute. Badau, biktima batzuei ematen zaien errekonozimendu bat terrorismoaren legearen bitartez, eta esaten du frankismoaren biktimei ematen zaiela bigarrengo kategoria baten tratamendua. Nik esango nuke, oraindik beste kategoria batzu badauzkagula, biktima batzuk egiaztatzeko dekretu baten bitartez egiten ari da gaur egunez, zio politikoa duten giza eskubideen urraketen biktimak. Dekretu baten bitartez hori ez bada 6., 7., 8. kategorizazio bat, aber zertaz hitz egiten ari garen. Nik uste egiten zen duen galderari badago zerbait amankomuna, eta amankomuna den hori da egia jakinin behar dugu. Naiz orain dela 5 urte gertatutako zerbait izan, edo orain dela 78 urte izan, egia ezautu behar dugu. Justizia aplikatu behar zaio, beti aplikatu behar zaio, eta bain Julen egiten nahi izan 3. hori ere erreparazioa egin behar dago. Ja gero, ez da behidatuko dugu, nola izan behar du, nola ez, eta zentzu horretan azpimarratu behar daukau, Eusko Jaurlaritza egiten nahi dan, 1960 eta 2013 urte bitarteko giza eskubideen aurka egondako akzio guztien eta biktima guztien nolabaiteko egi hori jakin nahi dela, eta baita ere badago proiektu bat lantzen ari dena, okerez balimano legebiltzarrean lantzen ari zaretena ponentzi baten bitartez, eta da institutuarena. Alegia, memoriaren institutua. Suposatuz, institutu horretan egongo dela memorio oso zabal hori, bai gertuen daukaun memoria, eta baita ere, oain dela 78 urte egondakoa. Gauza bat esan egin izun. Dokumentalean ikusi dugu fusilamendua nola izan ziren. Ni lehenu esan dut, egia, justizia eta erreparazioa behar dela, eta horregatik esumazioak eta hori dena. Baina nik esaten dut, gerra zibil batean, ze justizi egiten da zeatik. Gerra zibila da, bate besteak altzen du. Bate bestea hiltzen du. Zeatik, diferentia da, ja, diktadura etortzen denean, eta diktaduraren ondoren batzuk irabazlea dira, eta irabazi dutenak gero zer egiten duten. Baina gerra zibilian, gerran dabiltzanak, hori galdu zutenak eta han hildakoak, baina beste batek esango dut, zuek han hiltzen ituzten besteak. Orduan, alde hortatik ze justizi izan behar du, gerra zibilean esaten dute, ez gerra zibilen ondoren frankismoa etorri zenean, eta han izan ziren beste gauza batzuek. Zeatik, komunista o sozialista izateatik, o nazionalista izateatik, kartzela eraman zituztenak, eta bar. Zeatik hor ja, sartzen geha, gobernu batek, lege bat egiten du, irabazlea dira, eta hortik aurrea beste gauza bada. Baina gerran bertan,
Ze justizi, zeatik orduan justizia denak eskatuko dute, irabazi zutenak eta galdu zutenak. Zer eskatu behar da, Lourdes? Ez, nik uste lehen esan dizudana, gehiengoa biztanleri zibila da. Eta adibidez, guk aztertu ditugunak, hilabete uztailean egin genuen induzketa bat, Burgosen. Atera ditugu 70 eskeleto. 70 horiek preso zeuden Burgosen. Horiek etziran gerra neon, etziran inundo gerra neon. Etzera joan zitzaien bila, atera zituzten beraien etzetik, preso sartutik zituzten, eta alako baten, gau baten, eraman zituzten kamioi baten, hiltzeko tokira. Horiek ez zuten gerra bizi. Egia azaleratzeko ahalegin honetan horrek eta behar bada orain 78 urteko gertakaria gogora ekartzeak garai bateko zaurietan zornea eragin dezake edo zauriak betirako istea balio beharko luke. Betirako isteko balioko luke. Ados Garbi asko. zaudete? Bai, pedagogia. Bai, hori gainera erabiltzen ari da Alderdi Popularra azken finean horren kontra egiteko. Alegia, momentu honetan arakatzea, momentu honetan egiaren bila jutea izango litzatekeela zauriak berriro erikitzea. Eta nik uste Lourdesek esaten duen bezala, guztiz hori da, ezta? Guk daukagun esperientziak erakusten du garbi asko, zeharo kontrakoa gertatu dela. Onurako izan dela eta denon benetan garbia izan dela. Jendearek bilatzen dula bere iragana, eta noraiteko jakin nahian da, besterik gabe. Egiaren ze horretan sakontze aldera, esan behar da, adibidez, Gerra Zibila hastea doanean, o hasten denean jada, esan genezake, 86ko irailean, nolabait ere, Euskadin daude ondorengo batalioiak. Daude, 44 batalioi milizianoen batalioiak, eta daude gero 33 jeltzaleen ANV, Barne eta Jagi eta Barren batalioiak. Orduan, gutxienez, erdia baino gehiago, guztiak ziren Euskalduna, baina erdi baino gehiago ez ziren nazionalistak, ez ziren abertzaleak, hori nahi duke garbi utzi. Eta bestalde, aurrean zituztenak ez ziren denak Euskaldunak, asko bai, baina denak ez ziren Euskaldunak. Adibidez, Molaren esanetara jarri ziren 30.000 rekete. Rekete horietatik Nafarrak ziren 18.000. Arabakoak baziren zenbait rekete, horietarik ziren 2.000 eta gehiago. Baziren baita ere Gipuzkoa eta Bizkaiko batalioiak ere, terzioak esan nahi dut. Konkretuki Bizkaitik 3 eta Gipuzkoatik 2. Orduan, bai, egia da parte batean Euskaldunen kontra jokatu zutela, baina gerra etzan Euskaldunen arteko gerra bat. Eratorria izan zen, nolabait ere, konflikto zabalago baten ondorio izan zen. Nik kokatzeko pixka denboralki zein da nire posizioa. Ni jaio nintzen diktadura batean. Eta bastante gazte konsideratzen naiz, baina ni jaio nintzen diktadura batean. Eta seguramente nire hilobi kontatu beharko diedana, ez da izango nire aitzitzek nola burrukatu zuten Gerra Zibilean, ez? Kontatuko diet, ni jaio nintzela diktadura batean. Eta nolabait, horiek dira nire ikuspegitik gertutasuneko elementuak gaur egun oraindik egiaren argitara ekarri behar ditugunak. Ni pentsatzen dut egiak sendatzen duela, eta hori ere dokumentalean esaten da. Ni pentsatzen dut egia askatzailea dela. Eta baita ere badaukat iritzi bat Gerra Zibilaz, eta noski pentsatzen dudala izan zala askatzailea nolabait, abertzaletasunaren printzipioak hor zeudenak, justizia eta iraultza soziala bertan ere bat egiten dut printzipio horiekin, ez? Eta bat egin dezaket horren inguruan irakurketa bat zabaltzearekin, baina hori zientzia politikoaren atalean dago oso subjektiboa dana, ez? Ni pentsatzen dut berriro dinot, egia ezartzea, egia ekartzeak ematen dizkigula zutoin batzuk irakurketa bat egin ahal izateko gertakari, lasgarri eta gizagabe batzuen inguruan emango diguna mende honen argazki konkretu bat. Garbi dago etorkizuneko belaunaldi laguntzeko memoria historikoaren beharra, egia, justizia eta erreparazioaren beharra badagoela. Badirudi Espainiako Gerra Zibilean izandako ondorioak Espainiar Estatuak estali egin nahi izan dituela edo Nazio Batuen txostena kritikatu duen moduan behar adina ez duela ikertu. Baina eskubideak ez dira inoiz ahazten, ez dira iraungitzen, eta urak bezalaxe bere bidea egiten duenez, bide horrek honaino ekarri gaitu.